berriz ere hemen gaude, ezta? Sexuan hasi programa honetan. Ez dakit zenbatgarren saioa dugu, baina, bueno, bastante egin ditugu, ez? Hori da. Eta, bueno, gaurkoan sexu hezkuntzari buruz hitz egingo dugu. Iratxe eta biok ibiltzen gara familiekin eta profesionalekin sexu hezkuntzako saioak eskaintzen, baita eskoletan eta institutuetan, ez, ikasleekin, baina gaurkoan importantea iruditzen zitzaigun nolabait ere etxean egin dezakegun hori ere azaltzea, ez? Zenbaten du batzuetan sexu hezkuntza eskolan, ez, edo hezkuntza formalean egin daiteken zerbait dela, baina baita ere hezkuntza ez formalean, hau da, aisialdian ere landu daiteken zerbait da, eta baita informalean ere, hau da, etxeetan, ez? Beraz, guraso bezala zer egin dezakegu, zaintzaile bezala zer egin dezakegu, ez? Eta, bueno, aipatzen genuen, ez? Gure lehenengo saioetan, hezkuntza sexuala egitea, nahita ez egiten dugula, ez? Esan nahi dut, ezin delako sexu hezkuntzarik ez egin. Ikusi behar dena ze sexu hezkuntza den, ez? Hori da, ez? Eta orduan, bueno, aurrek galderak egiten dizkigutenean nola erantzun, ze esku hartze mota, edo ze baliabide izan ditzazkegu eskura bain zuzen ere gure aurre eta gazte hoiekin, sexualitateaz besterik gabe nola hitz egin dezakegun, ez? Orduan, gaurko saioko helburua hain zuzen ere hori izango litzateke, ezta? Pixka bat zer egin dezakegu etxetik. Hoi da. Nire okurritzen zait ere bai, haunitzetan bizitzen dugula erreferente bezala, guraso edo, bueno, ez? Zaintzan edo referente bezala, bizi dugula nolabait kulpatik ere bai igual, ez? Edo ardura hortatik, ostras, inbarra dut eta ez dakit nola egin. Bueno, pues igual ere ez jakintasun momentu hauek direla arron ohikoak ere bai, ez? Eta ez dela, eta guk ere saio honetan ez dugule nahi da erreferente bakoitza eta pertsona bakoitza izatea sexologiako profesional, ez? Edo sexologoa, baina bai, egia da garrantzitsua dela, pues bueno, sentsibilizaturik egotea eta pixke bat txipa upiztua izatea, nolabait bidelagun izateko, ez? Bidelagun garelako, pues, gazte aur, eta gure ingurukoekin ere, ez? Batzutan gure berdinekin ere bai zeinen importantea den, bueno, nolabait gai hau elkarbanatzea eta kulpatik bizi beharrean ere bai nolabait begirada aldatuz, kulpa edo nola erran, pues, bai, hau ez da nire gauza bezala, ez? Zetan dira igual pixket bi estremoak, bat uste duzulako egin behar duzula eta ez dakitzulako nola egin, eta bertzea gehiago, pues, ez daizulako interesatzen edo baina bertze begirada bat matea horrei ere bai. Ez? Egiten dugun horrei, ez zain bertze edukiai, baizik eta igual nola egiten dugun, ez? Bai, eta hildo horretatik ere gainera ezin dugu ahaztu gaur egun ere naiz eta, ez? Igual, bueno, gizarte moderno batean bizi garen, eta anitza, eta, ez, plural, eta zaki zer, baina ezin dugu ahaztu gaur egun oraindik ere gaia oso tabu dela, ez? Orduan, badaude, ez, gure jende artean beste hainbat gai tabu direnak ere, ez dakit, heriotzak, ez, abortoak, hainbat, ez, batzuetan emozioi buruz ere ez dugu asko hitz egiten, eta sexualitatea beste gai tabu bat da, ez, eta orduan, zentzu horretan, tabu horri nola aurre egin, importantea da, ez? Osa, azkenean, bai sexua eta bai sexualitatea gure baitan dagoen zerbait da, ez? Sexualitatea gaitasun hori denez, nola baitere, nola hitz egin eta, ez, batzuetan kostatzen zaigu, eta ez dago gaizki kostatzea, ez? Errealitate bat da, guri sexuaz hitz egin ziguten etxean, eskolan, hortxe, ez? Altzuten, aseguraski egin zuten gure gurasoek edo gure inguruko senidek, eta guk nola egingo dugu, ez? Hor ere batzuetan ematen da, ez? Belaunaldi batetik bestera salto handia dagoela, baina, ikerketak eta, ez? Eta, iritzi artikuloak eta, ez dakit, ez prentsan ikusten da, ez dela gaur egun oso, normaltasunez ez dela hitz egiten, ez? Eta orduan, bai, zailtasun horiek ditugu, sexuari buruz hitz egiteko, baina nola aurre egin, ez? Zailtasun hauei aurre egin nahi balden badiegu ere, Baita ere, aukera guztiak daudela, ez? Eta igual galdera hon bat izan daiteke gure buruei, galditea zer eman dut nik sexualitatearekin, ez? Edo sexuarekin, edo sexologiarekin kontzeptu teoriko handiago bat bezala, ez? Nik nola remantzen naiz horrekin. Egia da,
hau beti saio diferentetan aipatzen dugu, ez? Daudela beti bi jarrera edo bi batzutan emozio kontra jartzen direnak, ez? Taldi berean da, bizi garela testu inguru sozial batean, pues bueno, gerozta gehiago solasten aldugula, gerozta anitzagoa dela eta gerozta solastuagoa dela sexualitatearen gaia, baina aldi berean ditugun jarrerak, eta hau da gauzbet, kontumaten ez garen haunitzetan, pues egitzen aldute izaten igual lehenago heldu ziren debekuzko jarrera hauek bezala, ez? Arrazoi politiko, religioso, moral, berdin du, bakoitzak du bere arrazoinak, ez? Baina batzutan, galdetzen badigu gure ze harreman dut nik sexualitatearekin, nola harremantzen naiz ni, hola, pixka bat abstraktuagoan solastuz, sexualitatearekin igual bilatzen aldugu ze jarrerak duzten, eta nola jarrera hauetatik, bueno, ja hola nahi duten, ongi duritzen zaiten edo ez, eta hau nahi duten transmititu ere bai igual referente bezala, ez? Orden, pues bueno, eta gero batzutan pasten garela debekutik dena onartzera ere, hemen Efigenia Mezuak badu testu bat, jarreren inguruan dela arron interesantea, ez? Eta bereizten du 3 jarrera mota, debekuzko jarrera, baimena edo, baimentzen duen jarrera bat, eta bertzeak erein, ez? Kultiboaren jarrera. Eta batzutan baimentzen dugun sexualitatean inguruan denak balio du bezala, ez? Baimentzen dugun hori haunitzetan heldu da, ere debekuzko jarreran oinarri berdinetik, ez? Ez dakigu baimentzen dugun zerbait dela, baimendu behar delako, edo debekatu behar ez delako. Osa, batzutan sartzen gara olako lio eta olako kontraesanekin, ez? Orden haure iruditzen zait interesantea, pixke bat auto edo hausnarketa hori egitea bakitza bere egunen nola harremantzen nahi zen gaiakin, eta zer, pues nolako diren pixken ere jarrerak ere bai. Hori da, bai, eta hausnarketa horretatik zer egin dezakedan, ez? Hori da. Demagun gure ezakit kotxean goazela, ez? Entrenatzera edo eskolaz kanpoko jarduetara eramaten dituzula aurrak berdin kotxean edo oinez edo dena delakoa, ez? Eta batean zure aurrak galdetzen dizu ea foiatzea zer den, ez? Eta lehenengo, ez? Abia puntua igual hori izan daiteke, ez? Ostras, zer erantzuten diot nik, ez? Edo galdera honi nola egingo diot aurre, ez? Eta orduan, bueno, hor aukera ezberdin ditugu, ez? Diot adibide konkretuak aipatzeagatik, ez? Bueno, zein izan daiteke hor nire esku hartzea? Lehenik eta behin, momentu horretan erantzungo diot, edo ez diot momentu horretan erantzungo, ez? Esan nahi dut, ni prest nago ere momentu honetan azkar erantzuteko, edo gaia hartu nahi dut beste momentu batean jorratu, ez? Adibidez, maitea, badakite interesatzen zaizula gai hau, baina igual iruditzen zaizu gero, ez? Afalondoan edo igandean edo ezakit beste tarte bat bilatzen baldin dugu eta honi buruz hitz egiten dugun. Edo, igual ni askatasun osoz erantzuten aldiot momentu horretan, ez? Pues begira, bi pertsona maitatzen direnean, egin daitekeen zerbait da, ez dakiz zer, ez? Baina agian ni heldu bezala bilatu behar dute erantzun egokia. Zen ni igual bai badakidala zer den, ez? Baina nik erantzun, egoki bat, edo borobilagoa matea baldin badan ere naia, igual bidatu dezaket, ez? Nola erantzun. Edo agian igual ipuinen bat bilatu dezaket, hau azaltzeko, eta igual gauero kontatzen diodan ipuin horretan, horrelako ipuintxo bat ere sartu dezaket eta bertan azaldu, ez? Nola, nondik datozten aurrak, edo ez, haurdunaldia, ez dakit, ez? Batzuetan, topatzen gara batzuetan, ez? Gainera, aurrek, ez? Inozentzian puntu horretatik, eta nola sartu da manez zure xabelean, ez? Adibidez, eta horrelako galderak ere egiten dituz, eta orduan, guk heldu bezala nola aurre egin, nik uste interesantea dela, ez? Orduan hortarako, baliabide desberdinak bilatu itzazkegu, ez? Ipuinak direla, filmak direla, ezakit, irudiak, ez? Eta ezezko edo ez jakintasuna transmititzeak ere, ez duela deustxarrik, erran nahi dut, guk pertsona referente bezala, ez dugu dena jakin beharrik, ez? Eta erraten aldezu, ez dakit, baina ez iduritzen behiratzen baldin badugu elkarrekin, edo galdetzen badugu, igual ez da ez dakitela, baina igual ez dakit nola azaldu, nik aur bat kusten baldin badut, 7 urtekin, bai pere baul, pentsatzen aldut, jozetapetan dago nola, lenguaia ere bai imar da pixke batez, moldatu, eta nik buruan duten esplikazionak seguraski ez dian balioko, ez du ulertuko, ez? Orden pixke bat, ere bai, nolabait gelditu, onartu, ez bali badakigu esplikatzen edo ez dugu azalpen egoki bat onartu eta batzutan ez, trasladatu ere bai, eta etapetara nolabait moldatu. Badago hau saio baten erraten ginen ez, batzutan, igual gehiago nera bezaroan, egia da,
ulertu ze etapetan dauden, erabezaroan bai daudela etapa batean, igual, ez, gehiago urruntzen direla familiatik eta beren berdinekin elkartzen direnean. Orden, galdera bat, sexualitatean inguruan botatzen bali badakute, nerabek adibidez, eta gu gaude hor gogotsu, ez, erantzuteko, batzutan botatzen dugu parrafada oso bat, ez, zeba nahi duzu, lastu ontaz, baina pertsonak, gazteak edo aurrak ez datzu galetzen hori dena. Zer da galetzen datzuna, ez? Nik uste dut ere, gure prisak, gu bapatean iduritzen zaigu, ez? Hezkuntza interbentzio 5 minutokoa, ez? Imar dugu, ta. Eta ez dela, hoi, hartu behar dugula pausakin, eta hartu behar dugula, ere bai, begirada horrekin, ze tapetan dago, zer aizai galdetzen, eta nik zer erantzuten aldiot, ez? Zertarako nago prest, momentua, jakituria, lenguaia, osea, eta lasai hartzeko gaia dela, ez dela bizitza momentu bakarra, hau pasten aldena, baizik eta gero hartzen aldena, eta garrantzitsuenan ere ustez, eta hau solastu ben baino gehiago da, galdera horiek ez moztea, edo espazio horiek ez moztea, ez? Zertaz, eta zorrasten gara pixka bat, haiginen lehen solasten ginen debekuzko jarrera hauek ere bai, nolabait aurrak edo gazteak pentsatzen aldu galdetzen nahi denoi txarra dela, ez? Ostras, baina ez, moztua eta nire galdera oso-osoik edo erantzuna izan da nahiko bortitza, eta horrek nahi edo ez, nahiz da ez dugun espresatzen igual, batzutan bai, esplizituki hitzez, baina, bueno, gure espresatzeko manerak anitzak direnez ere, ulertzen da ez dela zerbait ongietorri izan galdera hoi, ez? Eta orden, nolabait, bueno, gutienez izatea aukera hoi gauza gehiago galdetzeko bertze momentu batzutan, edo bertze pertsona batzui ere bai, pues, hoi ere itea, hoi izango zela pizketere bai. Bai, gainera honekin lotuta ez bi kontu bururatzen zaizkit, alde batetik gure aurrei edo gurekin dauden aurrei ere, seme-alabei esaten baldin badiegu, bueno, nik honei buruz ere ez dakit, badu puntu bat humanizatzen duela, ez? Hau da, heldu bezala ere esatea begirani onaino, ez? Edo ez dakit, edo baita ere, lotxa ematen dit gai hauei buruz hitz egitea, ez? Gizartean tabu delako, edo dena delako, ez? Edo ni ere deseroso nagoelako, edo nire gurasoek ez dutelako nirekin horrela hitz egin, ez? Hori alde batetik eta gero bestetik ere, importantea da, aurrei ere galdetzea, ez? Eta zuretzat zer da? Ze batzuetan galdetzen digute gauza bat, eta zuk aipatzen zenuena, ez? Iratxe, ari garaia, kontatu behar diogula, guk dakigun guztia. Eta aldiz igual batzuetan erantzutea beste galdera batekin, bueno, pistak ematen aldizkigute, ez? Eta orduan, eta zuretzat orduan zer da? Edo non entzun duzu, ez? Galdetzen baldin badigu foiatzea zer den, edo zer dakit, zer da sexu orala, edo den alakoa, guk nola erantzungo diogu honi, ez? Igual importantea dara esatea, eta zuk zer uste duzu, ez? Edo non entzun duzu, eta hortik aurrera hasten da elkarrizketa bat, ez? Zain zuzen ere, esango nuke, sexu hezkuntzak nik ustez, edo etxean egin dezakegun hori, hain zuzen ere, hori dela, atea irekita ustea, ez? Noizbait ere, gure gana jo behar baldin dute, jotzea, ez? Arazo baten aurrean, ez? Ez sexualitatearekin lotuta, ez dakit, lapurtu diotela kartera edo dena delakoa, ez? Guraso bezala nahi dugu, ez? Gure gana jotzea, sexualitatearekin berdin, ez? Orduan, beti atea irekita uzten baldin badugu, bueno, badakit igual gaur honi buruz ez duzula hitz egin nahi, ez? Baina jakin, atea irekita izango duzula, ez? Eta hildo honetatik ere, uste dut importantea dela ere esatea, batzuetan, ez, badago, hori nerabezaroan, aipatzen genuen aurrekoan, ez? 16 urterekin eman bar zaien hitzaldi hori, ez? Bueno, eta orduan, 16 urte arte ez diegu sexualitatea hitz egin, ez? Orduan, bueno, eta hor, 16 urte dituztenean, dena, ez? Eta nik uste, helburua ez dela hori, ez? Eta helburua ez da galdetzea, ea, norbait gustatzen zaizun, ea neska lagunik edo mutil lagunik duzun, ze hori ez da sexu hezkuntza, hori kotileatzea da, eta orduan importantea da, aipatzen dudan hau, ez? Atea irekita ustea. Noizbait ere gure gana jo behar baldin badute, atea irekita ustea, ez? Bueno, noizbait ere baldin baduzu galderaren bat, edo, bueno, nolabait ere, gure gana jotzea askatasun osoz. Eta niretako ere bai, gauza bat da, aipatu duzu ez, baina igual egia azmerratzeagatik nola bizi duen pertsona honek galdera hau edo nola bizi duen pertsona honek bere etapa hontan bere sexualitatea. Osea, ez da 16 urte dituguleko ja modu konkretu batean bizi behar duguna, bere esperientziak bakarrak dire, eta ze interesgarria bera galdetzia, ez? Nola bizi duen, zer dudatuen. Gainera, hezkuntza sexualan guk haunitzetan ikusten dugu, ez? Hezkuntza sexualan badire galdera pile bat.
ez? Eta, bueno, pues galderak erantzuten aldire bertze galderekin. Azkenean, bakoitzak bere moduen biziko duelako egoera hoi, ez? Baina egia da, batzutan inkomodatzen aldakuten galderak, ez? Referente bezala edo guraso bezala, heldu dire kuriositate punto batekin, baina unitzetan kuriositate horren gibelian dagona, dire kezkak, dire dudak eta informazio falta, batez ere, ez? Osea, galdera bat zer den foiatzea bezala, horren gibelian dagona, izaten aldire, kezkak, dudak, ez jakintasunak, bueno, gauza potentiagoak ere bai, ez? Eta orden galdera batek maten dena kuriositatetik abiatu denak eta inozentea, igual horren gibelian dagona, dela zerbait sakonagoa eta zerbaitek behar duena, igual, pues, espazio gehiago eskaintzea. Eta ateak zabalik uste horrek, ja, eskaintzen dio espazio hori, ez? Bai. Nolabait, bueno, unitzetan hartzen dugulako, eske da, galdetu nago, eske, okurritzea ere bazkari familiar batean, ez? Batean galdera hau. Baina segura eski galdetu du momentu hortan, pues hola suertatu delako, ez? Baina aldi berean igual pixke bat txip hoi piztu eta erran, bale, ze duda da baduzuna konkretuki, ez? Zeta segura eski zer den foiatzea, pues haitu du hitza, baina horrek sortzen dio kuriosidade bat, kezka bat, ez jakintasun bat, eta hor berai galdetu ze momentutan dagon, erantzuten aldiogu, oinarrian dagon horrei, ez? Igual garrantzitsuago dela foiatze hitzak bazkari familiar batean duen konotazioa baino. Bai, eta nola baitere ez, esango nuke hori ere badela aukera bat, ez? Claro. Galdetzen digutenean zerbait zorionak, ze zuen lana primeran egiten ari zarete, ez? Hau behin da berriz errepikatzen dugu gurasoekin gaudenean, ez? Zuen gana jotzen baldin badute, galdetzen baldin badizuet, nola baitere, aukera bat bezala bizi, alde batetik zuen gana jodu eta ez beste norbaiten gana. Bueno, ez dakigu beste norbaiten gana joduen, ez? Baina konfiantzasko erreferente bat zarete haientzat, orduan nola ez diegu erantzungo. Gainera, erantzuten ez badiegu ere, ari gara nola baitere, ez hitzen ere bai, ez? Etxe honetan gauza hauei buruz ez dugulako solasten, edo inkomoda dela niretzat, orduan, gure ustez, ez, importantea da bai erantzutea, nola, aipatu dugun aukera hauekin, ez? Eta batzuetan galdera gehiago egitea, ez? Izan da ere elkarrizketa bat. Elkarrizketa luze bat, ez, zuk aipatzen zenuena, ez? Neurriko elkarrizketa bat izan da eta nola baitere, agian da, bizitza osorako dagoen ate irekiera hori, ez? Eta abia puntu bat izan da ez? Eta gero beste, esku hartzen mota bat, edo beste aukera bat izan daiteke, nola baitere, airean, eta igual pixkat hau farregarria da, airean komentarioak botatzea. Demagun, telesail bat ikusten ari garela, ez? Eta ez dakit, gorputz eredui buruz, ez dakit, ez? Komentarioren bat guk bota dezakegula. Hori ere, eziketa da, ez? Hau da, ez dugula zertan nahizu iratxe elkartuko gana eta honi buruz hitz egingo dugu. Inolaz ere, ez? Baina airean botatzea, ui ama, uize gorputz ereduak, edo, ui ama, guzti horiek, telebistan agertzen diren guzti hauek, ez dakit, operatuak daudela ematen du, ez? Horrelako komentarioekin ere, ari gara, nola baitere, airera botatzen, baina entzuten ari dira. Gure seme-alabe, gure gazteek, ez, ari dira komentario horiek entzuten, eta hortan ari gara ere, gure ikuspuntu kritiko hori adierazten. Eta oso importantea da, ez? Gure ingurukoek guk nola pentsatzen dugun ikustea, eta, ez, hausnarketa horrekin, ostras, bai, ez, amak aitak begira zer kontatzen duten, ez? Edo, batzuetan, sexualitatea segia da ez dela erraza, ez, hitz egitea. Batzuetan ere konpliziak bilatu ditzazkegu. Demagun, gelan dagoela gure seme-alaba, gure, ez dakit, gure iloba, edo denalako. Eta iretxeta biok, hasten gara elkarrizketa batean. Aurrekoan, ez dakiz zer, ez, Elizondoko jaietan, ikusi genituela, biligatzen, titin, tan, eta segurazki, ez dakigu, baina atearen atzean, segurazki egongo direla hor, entzuten, eta horrekin ere ari gara ez hitzen, ez? Eta igual dago, nola baita ere antzestua edo prestatua, ez? Dire estiloak ere bai, ez? Beti solasten dugu zer luze egun ongi, eta nik zerekin sentitzen nahi ere bai, eroso. Hori da. Eta ni ama eta aita bezala igual ere, oso eroso ez banago, iratxe izebarekin, ez, agian gai hau buruz hitz egin dezakezu. Eta gero atzetik, iratxe, aukera duzunean igual zure ilobarekin honi buruz hitz egingo duzu, edo, esan nahi dut, ez, aukera ezberdin asko daudela, eta ez dela zerbait estatikoa, ez dago formula bakarra, ez, badakigu. Baina, zein den gure modua,
gure esan nahi dut, ez? Familia hortan zitzeko duen estiloa ere desberdina izango da noski, eta orduan guk sexualitatea etxe horretan nola handuko dugun, modu batekoa edo bestekoa izan daiteke, ez? Bai, eta netako arraun garrantzitsua da, hasieran aipatzenen kulpa hori bezala tortzen zaigulako bertzen azez, uste dutelako naizela arduradun bakarra edo bikotean bagaude, bikotea dela arduraduna hau dena egiteko, eta azkenean sare lana, familiako bertze pertsona batekin edo lagun batekin, baita ere igual eskolakin, haunitzetan ez, erraten alduzu bira, nire etxean atratzen da sexualitatearen gaia behinta berriz, ez dakit ongi nola hartu, ez dakit eskolan antzena izaten, karo, hezkuntza eremuak, pertsona batek, ez, hezkuntza eremu ezberdinen parte delako ere bai, orden nola, ez bali badakit ere bai, ez dietatia etxiko etxean gai hauek solasteko edo ez, komentario hauekin igual erosoago nagola, pixke bat, ez, azitiki horiek ere iten gateko, baina igual momentu batean gaten naiz, ez, eskolara, institutora, eta erran, kezkatzen hau gai honek, ez dakiten gai bat igual elkarbanatu bertze gurasoekin, bertze sare importante bat, bertze gurasoak adibidez, edo bertze referentekin, ez? Okuritzen zait ere bai instituto baten barnean, ardura ez dela irakasle batengan erortzen, baizik eta ez. Gero ez da elkarbanatuago, gero ez da elkarrekin pentsatzeko aukera izan, hobegan entzaigula ere bai. Eta hau, zorionak ere bai, galetzen datzuten momentuen, ez? Dudaktuztenean, baina nahi da momentu haunitzetan ez dela hola izaten. Eta gehien bat nera bezaroan, badakigu, arra nahi dut, hasten dire ez, eta hor, hausnarketa bezala dago ze nola bizi den testu inguru hontan sexualitatea da. Lotxa hasten da sartzen, beldurra hasten da sartzen, ez jakintasuna, eta horren haunitzetan guretako hain maiteak diren referenteen gana ez dugu gan nahi. Hemen ere nahasten da bertze variable bat, eta da ez du nahi hautsi referente hauek nitaz espero duten hoi. Eta sexualitatean eradinan eta orain zer espero den eretaz. Hau ere da... konplexuago da, baina nire da dela punto bat arraun garrantzitsu, ez? Nik 16 urtetan zer espero, badut sexualitatearen inguruko dudapile bat, eta zer espero du nire inguruek, eta batez dena nire referentek, ez? Maitetuten pertsona hauek orokorrean, zer espero duten niretako. Orden, igual ez naiz gango pertsona hauen gana, baina zeinen ongi egon entzen jakitean oren gana gaten naizen, ez? Eta hortaz, eskola, izebak, osabak, berdin zait. Bai, kuadrilla, ez? Lagunak, bai. Horri izateak ze garrantzia duen. Eta kulpa hori ere pixke bat nolabait kentzen hasteko gure gainetik. Bai. Eta gero, ere, etxean egin ditzazkegun hainbat keinu txiki asko daude, ez? Demagun, etxean arropa aldatzen ari garenean, normaltasunez ez kentzen dugula arropa, eta ez garela komunean isten eta krisketarekin isten. Hori gara ere modu horretan ezitzen, ez? Zasen nahi dut, hemen, etxe honetan, ez, gorputzak modu naturalean ikusten dira, edo aukera dugu ikusteko, ez? Zer dakit, nudista garela eta nudismoa egiten dugula, edo, ez dakit, edo dutxan sartzerako orduan, ere dutxatzen ari gara eta beste etxeko norbait ere hortza garbitzen egon daiteke, orduan, hor ere, importantea da ere, keinu txikiak dira, batzuetan konturatu gabe egiten ditugun horiek dira, eta importanteak dira hauek, ze gure seme-alabek ikasiko dute, hau normala dela, ez, gure etxean horrela egotea, eta ez dago gaizki ere etxean beti, ez, komunera goazen aldiro krisketarekin izten dugula. Ez dago gaizki, baina, ari gara modu batean edo bestean ezitzen, ez? Eta igual ekintza horrekin zer transmititzen aldugun, ez? Adibidez, nire etxean bizitzen alda krisketakin estea intimidadeko espazio bezala, bale? Hola ulertzen bali badugu, aigara bertze balore batzuk ere transmititzen, beti ere da, itentugun ekintzak nolabait argi gelditzea, zertaz diren, eta ere bai aniztasun baten barrean agustut, solastu ginoela aintzineko saio batean, igual nire familia guztiak atiarek ekin dutxetzen dela, baina esken nik ez dut nahi, eta nik isten dut, ez? Eta nola horre bai, nola bat aigaren, bakoitzan sexualizateak bizitzeko modue ulertzen, ez? Denek ez dugule modu berdinan bizitzen, nola sexualitatearen dimentsionen nire parte denak nik nola bizi duten, ez? Eta nola bertzek naiz, eta bertze gauza batin errespetatzen hauten, ere ez? Bai. Bai, eta horrekin lotuta ere batzuetan ez, demagun piztinaragoa zela, errekaragoa zela, ondartzaragoa zela ez, batzuetan ere aurrak direnez, ala, zuzenean, benga, arropa kendu eta ez dakiz zer.
guri heldu bezala hori gustatzen zaigu, esan nahi dut, ez? Eta horrekin ere, ezitzen gaudela, ez? Adierazi nahiko nuke, kentzen aldizut jertxea, ez? Edo demagun, ondartzan gaude, busti ditugu baino jantziak ezak zer, eta orain, ja, etxeragoaz, ez? Edo aldatzeko momentua da. Eta batzuetan, ez? Ai, ama, aita, tapatu. Ai, ez duzula ezer, ez? Ze porta du denok dugu ipurdia, ez? Importantea da ere ez, aur bezala ere, bere nahiak eta bere beldurrak eta bere lotxak dituztelare, bai, ez? Eta orduan, igual zu, bai, guraso bezala eta ez gu hezitzaile bezala ere lan egin dugu askotan, ez? Bai, sialdian eta udalekuetan, hartu igual beharko duzu toaia, aurrari tapatu eta badakizu hankartean berdin hautela eta denok dugula ipurdia, bai noski, baina bere intimitatea momentu horretan aurre horrek behar du, ez? Tardun, toaia hartzen duzu, tapatzen duzu, ez duzu begiratzen, esan nahi dut, ez aurri izateagatik, ala, galtza, gora, bera, ez? Ari gara, nolabait ere ezitzen, ez? Eta horri garrantzia ematen baldin diogu eta bai, zuretzat importante hau baldin bada, ari garaia etorkizuneko, ez, zuk esaten zenuen hori, ale hori jartzen, eta ez, nik uste, importantea dela, ez, modu horretan, adibide simpleak dira, baina batzuetan, konturatu gabe egiten ditugun gauzak dira, eta, importantea da ere, haien intimitatea nolabait ere, bermatzea, ez? Segurazki igual egin duzula toaiaren adibidea, eta gero, hasten zaiola beste zerbait, eta ari da, ez? Pixa egiten eta berdin zaio. Pues bai, baina, zergatik ez, dugu haien aurrek dituzten nahiak errespetatuko, ez? Bai, eske, hoi da, ez? Azkenean da mai gainean patzea. Bai, beharrak eta nahiak. Bai. Eta zein interesantea den ere bai, interesgarria den izatea referente malguak, ez? Bai, edo aitak egiten du hau, edo nire izebak, adibidez, batzen dut, adibide bat. Mundu guztiek, edo ninago nire txeko emakumeekin, ez? Eta batean, denek gaineko zatie dugu patu bularretan, ezik batek izan ezik, ez? Batek igual topless egin dezake. Nila badute referentzia desberdinek, ez dut erten beharrezkoa dela upastea, ez? Baina edo ondartzan bertze egin bekin ere, nila badut referentzia diferentiak. Denek kendu beharko ginen baino jantzie izateko referente? Ez. Al revés, gara nahi dut, aurrorek jakiten aldu badaudela modu diferentiak, ez? Hau, berak geron zein den erosuena izango den modu hoi barneratzeko nolabait. Eta hau ez bakarrik arropekin edo gorputzakin, baizik eta familia ereduekin, bikote ereduekin, sexualitatea bizitzeko moduekin, itxurakin, definitzeko, identitatearekin, geroz eta referente malguagoak izan espazio diferentetan, geroz eta segurazki, geroz eta modu fleksibleagoan eta anitzagoan biziko du bere buru. Eta hau ezin dugu ere bai modu isolatu gisa etxean bakarrik egin. Hortaz, netako importantia da ere bai sare lan hoi, ez? Bali manaiz referente malguak eskaintzen etxetik, bai jarreren aldetik, bai izatean aldetik. Ere bai saiatu nolabait bertze espazioetan ere bai, hau nolabait sustatzea. Hori da. Bai, eta badakigu, gai erraza ez dela, eta ez dela momentu konkretu batean landu beharrekoa, baizik eta ez, bizitza osoan, landu dezakegun zerbait dela edo gai bat dela, eta bai, eta batzuetan, heldu bezala, zailtasunak ditugu ere, horri aurre egiteko, baina hasieran, ez, programaren hasieran esate genuen bezala, hori ere aipatzea badu ere, altxor bada, ez, aipatzea, eta gure aurrek ikustea, gu ere ez dakit, zaurgarria garela, baditugula gure beldurrak, baditugula gure kezkak, baditugula, ez? Bai, gure emozioak hor daudela, ez? Eta orduan hau plazaratzea, polita izan daiteke ere gure aurren aurrean, ez? Helduak ez gara perfektuak eta eskerrak, ez? Eta orduan, hau ere, bai, polita da, ez? Horrela dieraztea. Eta gero ere, zentzu horretan, ezitzen gauden edo sexualitatean ezitzen gauden, momentu honetan zailtasunen bat, zailtasun batekin topatzen baldin bagara, aukera dago ere, ez dugu askotan aipatzen, baina sexologoek ere hortarako gaude, ez, eta adituak hor daude, nolabait ere, bai sexologo, bai psikologo, ez, segun eta ze asku hartzen mota egin nahi dugun, besterik gabe, aholku eske joateko, ez, eta, importantea da momenturen batean igual, ez, begira, nik kezka hau dut, ez, sexualitatean nola ezin nahi dudan kezka honekin nabil,
edo, bueno, edo kasu puntualak edo konkretuak daude, eta orduan, bueno, nolabait ere ez, gure gana ere jo dezakete, bai, gure gana diot, edo, bueno, beste profesional batzuen gana, noski, ez, baina, bueno, beste aukera bat izan daiteke, aholku eske joatea, eta batzuetan, bueno, psikologoaren gana kostatzen zaigu joatea, ez, eta sexologoaren gana ere gehiago, baina, bueno, beste aukera bat izan daiteke, ez? Bai. Eta niri guzti honetan ere bai, hau aipatu dugu behin baino gehiago, baina, bueno, batez ere aurrei eta nerabei ere bai, eta helduei ere ongi heldu zaigula, ez? Nolabait desiratuek eta ongietorriek direnan ideia hoi, ez? Osea, beren jatorrien izan direla pertsona batzuk aurretan adibidez, arron desiratuek izan direla, eta batez ere zainduak eta maitatuak izatearen balore hoi eta jarrera horiek transmititzea. Beraiek bertzeak zainduta maitatzeko eta beren buruak zainduta maitatzeko, ez? Osea, dire, nolabait, zertan dut hau, batzutan bueno, eta batzutan sexualitateak inpazten da, beldurra ematen da kulako eta tokitik heldu garelako, ez dugula lortzen gure espektatiba horiek betetzea, ez? Edo nik espero nuen nire seme-alaba izatea ez dakit nola, eta batean, pues bueno, guztiz kontrakoa. Eta horre ere nola, guraso bezala, badagon, gure prozeso edo referente bakoitzan prozeso interno bat, errateko, bale, pertsona hau, ez da nik espero nuen bezala, ez? Edo nire ideal horietatik atra den zerbait, baizik eta alrebez, desiratu eta maitatu izan da, eta berezie da ere bai, ez? Honekin erran nahi dut, batzutan sexualitateak sartzen zaigunean beldurra iten ditugu jarrera batzuk, nolabait aurra babesteko, ez? Eske nire aurrak baitu iten du, ez da itukurritzen zaita adibide bat, nire aurrak, nire semeak soinekoak ingan nahi du eskolara, eta niri honek, ez, mugitzen data, edo ez dut nahi eskolara holagat, nire ez dut inporta, baina uste dut bere kontestuan igual, ez, izaten aldirela egoera batzuk mintzen aldiotenak, bueno, hortan ere bai, ze punto diferentia, nire aurra ez da nik espero nuena, eta batzutan, aintzinetzen garela, egoera batzui, bera igual ez dena eragiten, erran nahi dut, ez? Edo bere testuingurek igual zaintzen eta maitatzen alduena den hortan. Orden horre bai nola gu, guraso bezala, pixke bat, begirada horpatuta, ez? Bai gure jarreretan, bai aurran, pauso bat gibelat manta nola kusten aldugun igual errealitate hori, eta ez hain bertze nik espero duten horrekin edo nire beldurretatik ere bai, ez? Honitzetan. Hori da. Tanetako, hau interesantea da, edo sexualitatean igarena solasean, nola egin behar den hau, nola solastu behar den hau, behar horrek ertendakuna da, ez? Eduri du patron bat dagoela eta hori bete behar dena, eta hori ez da posible. Orden, egin behar dugu gure estilora, gure modura, eta batez ere balore horiek oinarrean izanta bakoitzak bere moduan, ez? Hori da. Eta hildo horretatik gainera, ez, ze importantea den keinu, aipatzen genituen keinu txiki hauek, ez? Eta ez dugu aipatu, baina bukatzen joateko, ez? Keinuak, baina denak, nola begiratzen ditugun gure aurrei, nola lastantzen ditugun, nola eskutik hartzen ditugun, ez? Nola musukatzen ditugun, gu ere bikotean bizi baldin bagara, etxera iristean, gure bikoteari nola gurtzen diogun, hor daude, aurrak begira, ez? Eta orduan hori da importantea eta hori azkenean gu guraso bezala haien erreferentea gara. Orduan, etxean sartzen garenean eta gure bikotea gurtzen baldin badugu, modu, ez dakit, jator eta osasuntsu batean, egunon, iratxe, zer moduz pasa duzu eguna. Eta musu bat ematen baldin badugu elkarri, ari gara. Informazio pila bat ematen eta ari dira, etorkizunean, haien harremanak, ez, nolabait ere, nolakoak izan behar diren, edo nolakoak nahi dituzten hori ikusten ari dira. Gero igual modu horretakoak ez direla izango, edo bai, baina ari garaia erakusten, ez? Eta hor daude, begira, ikusten, begira entzuten, eta gainera, beti esaten dugu, ez? Aurrek eta gaztek bost zentzumenekin ari direla, bueno, errealitatea antzematen, ez? Eta horrekin, nik uste, bukatu ezakegula, ez da? Hau da, keinu txiki horiek ere, heziketaren parte direlako ere bai, ez da? Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.